gaurko egunari jarri dugu pixkate helburu bezala Bailarako jendea eta Lautakako jendea pixkate informatzea, ze berri atera den, bai HTaren inguruan eta bai Arraustegiaren inguruan. HTaren inguruan izan da ja ministeritzak atera duela informea, ez? Zer litzateke izatik Urdiain Altsasurako trazadoa, HTarena, ze alternatiba dauden, hiru alternatiba planteatzen dituzte eta horien azterketa. Eta gero bai Erraustegiarekin berriz ere Cementos Portland Baderriba enpresak martxan jarri nahi duela eta hasierako baimen bat jaso dute biomasa erregaia beraien labetan sartzeko eta azaltzea berriz ere hori trikimailu handi bat dela, gero beraien helburua benetan dela zaborra eta denetarik erretzea, ez? Orduan, pixkate berriz ere herria eta baiara informatzea. Kaixo lagun, horrelako bideoak gustoko badituzu, sostengatu gure lana bazkidetza eginez. HTarekin argi dugu, ez dugula behar. Alternatiba badugu tren soziala indartzea, dagoen trena indartzea eskatzen dugu, eta baita ere gero Erraustegiarekin proiektua bertan bera geritzea. Ez dugu onartuko edozein makroproiekturik gure eskualdean.